aurtengo Euskaraz bizi nahi dut lasterketa, 5. izan da, eta eguraldia oso kaskarra izan bada ere, parte hartze desente egon da. Iazko lasterketarekin konparatuta, apur bat jende gehiago etorri da, eta dinamika honetan oso pozik gaude. Badakigu Barakaldon euskaraz bizitzeko gero eta aukera gehiago egon daitezkela, eta gure helburua da jendearen artean ideia hori zabaltzea. Horregatik, olako ekimenak oso importanteak dira, urtean zehar, Sasiburu elkarteak egiten dugun bezalaze. Orduan, jende guztiari esan nahi diogu, gure blogean, sare sozialetan eta horretan informazioa ikustea eta euskeraz egiten diren ekintza guztien berri izango dutela. Ez aldazue nola irtengo naizen plazara, geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Irabazteko eguna, pazientzia erre aurretik behar duguna. Gure ustez, Barakaldon erronkak euskal komunitatea trinkotzea izango litzateke lehenengo eta importantena. Jakin badakigu herrian gero eta euskaldun gehiago dagoela, baina oso sakabanatuta gaude. Eta gure ustez, gure artean elkar ezagutu behar dugu, eta gure artean ekintzak eta ekimenak proposatu behar ditugu guztion artean euskera sustatzeko. Eta hori izango litzateke lehenengo erronka. Bigarrena, segurazki elkarte, eragile eta udaletxearen artean olako jarrera potente bat eukitzea euskararen inguruan, eta benetan pasatzea hitzetatik ekintzetara. Irabazteko eguna, pazientzia erre aurretik behar duguna. Ez aldakizu euskara dela euskaldun egiten gaituena. Zer euskal herri litzake bere hizkuntza ere galtzen duena. Ez aldakizu euskara dela euskaldun egiten gaituena.